Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Bueno, hementxe gaude beste saio baterako, prest, zer moduz zatoz gaurko saioan, ondo? Buongiorno, bai. Buongiorno. Neguko eguraldi hotz bino garbi baten energiarekin. Gaurko eguna bezalako Freskito. Freskito. Aipatuko dugu, hau dela, astegan bigarren aldia eta aurreko saiakera hontan, esan diazula, gaur zentozela eroaren energiarekin. Esplikatu dizu pixka bat. Bueno, eroak noski ze asko ditu, alderdi asko ditu, eta nik esan duena da, gaur egun pixkat, como, ez da horrekin, como de into the unknown, let's just... Ez que daka Frozen ni naiz oso... daka kanta bat, bigarren, ez dut ikusi gaina bigarren pelikula, bino daka Into the Unknown, osea, oraindik ezagutzen ez den horretara, ez, eta pixka sentsazio, badauk ere gurdiarekin pixkat, spoiler. Garko kartarekin. Bai, garko kartarekin pixkat en plan, bakizu, lurralde berritara. Ezakit, sentsazioik. Vale. Zu? Zongi, nik nator gaur energia superpolitarekin, esango nuke emperatritzaren energiarekin. Baitare uste, ohitura hartzen degula esatea ja, aipatu ditugun kartak, jendeak como lotura egiteko ez, eta como ariketa hori egiteko, bai, ze energia zen hau, eta orduan pixa gabiltzaren lehenengo zortzi karta hauetan mugitzen, zortzi zazpize gaur aurkeztuko dugu, zortzi garna, zean, barajan dena, edo arkano nagusitan dena, zazpi garna. Hain zuzen, nire atzean goran ezkerreta daukadana, dela gurdia. Baina hori, gaurko saia polititator, zeren uste dela etapen itxiera bat dela, etapa baten itxiera bat dela, eta politia prestatu dizugun saioa. Hortaz, agian zuzenan hasi egingo gineke? Bai. Eta listo? Bai, nik esango beste txorrada bada, pero badakizu, bueno, guk gure euskerako irakasleak DBH-en esaten zigun hirua esan izun zenbakin perfektua zela, eta hitzen genuen. Bai. Eta zazpiak omendaka lotura asko magiarekin. Zazpia zenbaki magikoa asko da. Ba, ez dakiten kulturalki edo beste kultura paganak erabiltzen zuten edo zer, bino, edurne zurita zazpi potxak, zazpi zenbaki askotan errepikatzen da, eta zazpiak badu simbolikoki edo magiarekin lotura edo kulturalki, ezakit. Bueno, gaur maga batzuk izatera atoz. Jo. Ez? Venga, ba. Mugimendua, bidea zure oinen azpian egikaritzen duen mugimendua. Bagizu nora zoazen, bideak gidatzen dituen zure barne ahotsak batera solasten dira, gatazkan ari dira. Bidea oinez eta oinen azpian egikaritzen da, baina horrek ez dizu helburura helduko zarenik ziurtatzen. Bideak, hainbat bihurgune baititu. Mugimenduan zaude, bai, baina bagizu noruntz zoazen. Sendatu ere zauri odoleztatuak bidean noa da aurrerut pauso ematen jarraitzen du. Utziko pixaio, Guazuz minutu ez da, eldotikan. Zengo du, estatiko? Estatiko no guaz. Ez hau. Behar kontu esan nahi. Zer? Kemenez bete nituen arimaren ubeldura anzturan galdutako gorputz gogoaren deiak. Bueno, bakizue, guk hautatzitugula bestiak zeren bai, ez dagoela, bueno, nik bentsat, amatxik eskrizatzen zuarekin egiten du, baina nik ditut guztu betuna bestiak aukeratu. Eta kasualidadez, segundate, hori, kasualidadez,
Napokeriek badauka oinez ikaste berriz, diskoan usten dut, orlako zerbait da. Abesti hau dela, justo bidea egin izena du, ez nago. Osea, ibiltzeko gertu izena du. Eta itzen du horren inguran, ibilbideak egiten inguran, bideak egiten inguran. Eta dituzte gaurko saiorako zela abesti perfektua dintzat, saioa irikitzeko, eta hasieran irakurtzen dugun testu txori solemnitate osoz egiteko. Hortaz. Fundamentuz. Bai, gustatu zaizu. Bai, ze ondo. Bale, Gurdian sartuko, jarriko dizugu hemen irudia zu ikusteko, a ber, nire agenda ez, vale, eta sartuko abesti honekin, vale? Gurdian energirako, Osongi. Falling asleep, holding your puppy and your brushing blue sheets. Never felt like here that I did. Bueno, a ber, irudia, osea, Gurdianen, deskribapen egingo dugu, Gurdian ikusi ezakeguna da gizon bat gurdi batean. Bakigu nola izan duen persona horrek, osea, gurdi gainean, kuadriga barruan dijoa persona horrek bakigu nola izan duen. Ikerketa bat egin dugu, porque olako figurak jakin barra guz, ez, osea, lan bat zen. Eta dakigu nola izan duen. Bai, Auriga izan duen. Orduan, auriga bat dugu. Bi esfingek tiratutako auriga bat. Egia esan, esfingeak geldiri daude. Baina bi esfinge ditugu, auriga tiratuko luketenak. Vale. Gero toldo bat dauka gainean, estalia... Toldo bat. Non, Elan Donostiko playako toldo bat. Pues izan diteke, marra falta zizio, izarra ditu bino. Urdina da, izar txuriak. Bueno, pues, mantu bat daka goian, ez? Oial bat. Una mantilla. Eta ditu izar pila bat, 6 puntako izar pila bat, eta hoiek irudikatzen dutena pixka da, zeruko eraginak edo, ez? Gero baditu personanek bai bi ilargi, bat hilgora eta bestia hilbera, eta ilargi hauek daude kanpora begira, eta horrek pixkat iten dio referentzia prestakuntza munduari. Eta gero ditu bere, esan? Ez bale, osea, ados. Bai. Claro, entzen fegatu lo de hilgora hilbera egia da. Osea, nik ideian etzen como kanpora begira, karo, ez da hilgora eta hilbera. Hilgora eta hilbera. Karo, prozesu osoa, ez? Eta fase desberdinak, bai. Fase desberdinak. Bai, eta hemen ja hasten gara, hemendik aurrera hasiko gara lotura asko izaten beste karta batzuekin. Hau da, hor enperatrizari egiten zaio lotura, referentzia, eta bestetik, eta hemen dago, ez, lehenengo aldiz, 7. Osea, lehenengo kapitula itxiko dugu ja, ez, hiru kapa desberdin daude, eta lehenengo kaparen itxiera da. Hau, gozten ikuste irudian, eske da maravillosoa. Honetzuriko gaia, otan gaur. Orduan, egiten dio referentzia bai zeari, Amandragorenari, emperatriz esan dut eta Amandragorenari nun zan, Amandragorenari eta bai zeari, aztiari. Bi indarrak integratzen dituen momentu baldin baita Gurdia, ez baldin. Orduan daukagu ez, ikusten dugu Amandragorenak bere zean, bere koroan, zitula, hilbetea, hilgora eta hilbera, eta berriro Gurdia ditu hilgora eta hilbera. Eta bestetik ere, aztiarekin zer ikusia daukatena dira alde batik lurran edo materialarekin eta fisikoarekin lotura kargatua dauka zean, bularrean, eta horrek magoari egiten dio referentzia, eta baita eskuan daukan makila. Vale, makilak. Osa, bara honek ez. Bai. Aztiak zeukan makile hori zerura begira, zerutik bera jeistekoa, eta honek dauka bera begira, orduan kontrola dirazten du edo bere borondatearen indarra. Nik zalantza ditunet, osea, barkatu, baina makil berdina dira, porque makila hau agertzen da, alkaron nagusitan leku iagotan. Naurrera gore bai agertzen da, eroak dauka makil bat dena, ezen abara bat. Baina hemen nun bai badago bira, munduan dauka. Bai, eskilotur egiten. Vale, ostra. Bai, eta beste nun baite bai dago, ez da inun ikusi nun. A ber, bilatuko dute. Ez dago ez da inun. Bale, da... Nio errepikatzen dira simboloak, eta lotura dute simboloiek, eta guztiak dizkigu esango, ze guztiak ez zarezak dizkigu. Ja, noski. Bino, bai, errepikatzen dira. Eta orduan, pixkat, bi indar horien integrazia ikusten dugu ere txuria eta beltza, esfinge bat txuria da, eta beste esfingea txuria eta beltza da. Orduan, dualitatearen, kontrol hori dago hemen, ez dago integrazioa ez dago, baina kontrol, bi indarra daude eta bi indarrak toki berdinera, ez, doaz zuzenduak, eta orduan hor ditugu, bi dualitate horren biak batera zaltzen dira kartan, nola baita esateko. Orduan, ze gehiago dugu, hemen dugunara bai da, Gurdionen aurrean ditugu egal batzuk, eta horiek dirazten dute pixkat inspirazioa, eta gero, esan bezala, honek guztiak ez, Yin eta Yang, eta oso presente dago karta honetan, bi alderdi dagoen integrazioa edo
besterik gabe, nahi zaitola besterik okurriten. Esfingeekin uste dutzuk badaukazula. Ez bai, gero, esango bota. nun bukaeran, honek matera, segundiko bat, bai, nori azieremak idaukala, bai, eta gero, importante, hori da, Claro. bi gauza, osa esan da persona bat dijoana gurdi baten gainean, kuadri baten gainean, printzipioz, behen ez dauzka zaldiak edo horreko esfingeak idatzeko sokak. Ez dago ualik. Ez da gualik. Eta horrek adierazten diguna, ualen ordez daukana da makila hau, barita hau, eta horrek adierazten nahi duna da, aztian zeukan zea berdina ez, bere borondateak egin edo bere ez, nahiarekin gidatzeko gaitasuna duela horrengatik dauka, beste posizio batean, beko posizioan heltzen du makila hau. Vale. Eta gero beste gauza bat baitera zuzegun esatea da norantzko bat adierazten dugula karta honek. Hau da, atzean uzten du hiria, zibilizazioa uzten du ezaguna duna eta bar. Igual gero sartuko gea karta honen zazpigarren posizio hau izatearen zergatian eta baitare como orain arte egin duen ibilbidearen errepasoan. Claro, bai. Ez? Nik errepasoa, igual lehengoan ingen ezakit errepikatu nuke, bino bai, esan baldin magenun maitaleetan jada ez, helduarora trantsize ikusten dugula lehenengo autuak, nera bezaroa edo ez, pixkat apurtzea ez, zure hasiera hori ez, emantzipazioen hasiera hori, hemen ja egikaritu egiten da emantzipazioa, hemen ja bai heldu zara, bai lortu duzu ez, zure ibilbidea hastea, hiria atzean utzi duzu eta kanpo zaude. Osea, exiletzen zabiltza zure gura dugun abentura bat hasten, ez? Eta baina, hemendikan aurrera lotuko dugu, zera, heroiaren bidearen inguruan idatzi den emaziten betizorekin horien artean, badago bat dena, ezagutuko zuet denak entzunaz, edo pelikula ikusezuelako, edo irakurrezuelako liburua. Da, Michael Enderen historio amaigabea liburua, 1989an irakurrezuna, eta karta horrekin lotu ez, zeren, momentu batean atreiu dela fantasia munduko protagonista, da bertan bizien herrialde bateko, tribu bateko kidea, inbardu, obviamente, eroiaren bidaia, ezagunitzakela pixo bat, taratarekin lotuz, eroaren bidaia, zeren fantasia mundua abil suntzitzen. Eta heltzen da momentu batean, bi esfingeren aurrera, osea, bera, esfingeek zaintzen dituzte sekretuak. Eta nolabait, sekretu horietara heldu alizateko, pasa behar izaten zea esfinge behin aurretikan, eta normalen egiten zutaik zuri aldera bat. Leheno, gidea prestatzen itzeten ibilida, zein da desberdintasuna orakulo eta esfingen artean. Zenik, nik nituen bien nahiko batua behin, gero, edo nahiko batu, edo nahiko bat egin da. Kontua da, gero, orakuloa lotzen dela Greziarekin eta esfingea lotzen dela Egiptorekin. Nire buru mazien bi desberdin, baina, como orakuloa oso argi zen gehiago Greziako kontu bat. Bai, ezakit Grezia makarrik, ezakit Babilonian eta atzera gogoan. Baina, orakuloa, como guri kulturalki dut zegula, Greziako orakulo desberdinetatik. Bertako mitologian askotan hartzen direlako orakuloaren figurak, hori, juten direlako hainbat eta hainbat personaia diela gizaki, diela jainko, diela erdi gizaki, erdi jainko orakuloen gana gauza galdetzera. Eta, bai, barkatu. Ez, hemen desberdintasuna da justo hori, ez, esfingeak galderak egiten dizkizu, eta zuk orakuloari egiten dizkiozu galderak. Eta tarotakin lotura oso handia dauka gaina, da galderen garrantzia eta jasoko dituzun erantzunen zehaztasuna ongi formulatutako galdera baten baitan egiten bada, eta orakuloa baizien tenplua antzeko batean zeuden pertsonak eta galderak erantzuten zituztenak, ezakit Grezian bakarrik edo beste toki batzutan ere bai, eta jendeak itxoiten zun behaien gana juteko, eta oso garrantzitsua zen, zindoazen momentuan, galdera oso ongi formulatu izatea, ez bakarrik zer nahi duen galdetu, baizik eta nola galdetuko dut balioidan erantzun bat jasoa alizateko. Eta hautaroten askotan errepikatzen dugu, ez duela balio, ez? Galdera bat planteatzen baldin baduzu, erantzunak ez dizu deustako balioko, aldiz, planteatzen baldin baduzu zer hobetu ezak, eta zer, desberdina da. Eta uste gaina, orakularekin lotuz, orakuloaren baitan bilatu nahi zuen erantzuna hasten dela hain zuzen, zuk egin nahi dizun galdera hori formulatzeko ariketa horretan bertan, eta tarotarekin berdin hartatzen da. Zuk balin baukazu kezka bat, ezin egon bat, dena delako bat, gai baten inguruan eta zerbait jakin nahi balin maizu, zerbait inguruan pentsatu nahi balin maizu, eta esaten dizuten lehenengo gauza da ondo formulatu galdera, zuk zeuk egin barezu enfokatzearik eta oso potente bat, oso geldialdi bat egin barezu, gaiaren ingura pentsatu eta esan, gida, tarotari egin diezazkio zukela hainbat eta eme galdera, aldituzula 5 galdera egin, baina importantea da gaia mugatzea, gai horren inguruan zer jakin nahizun zehaztea, zergatik ezagutu nahizun hori zehaztea. Eta beste klabe bat ere da, kokatzea nun dagoen, zezuk azkenean tarotari galdetzen diozunean, guk planteatzen dugun tokitikan,
indarra zuregan jartzen duzu, zuk daukazu boterea, Hori da. zuk galdetzen baldin baduzu, oiez, etxe bat, argilarrera nahi dut, etxe bat aurkituko, ez dut aurkituko, botere gehiegi jartzen izea, baldintzetan ez, osea, zuri agiriozu Noski. boterea kentzen. Bai. Harreman batean berdin zait. Ez dakit zeinek esango din baietz juteko bizitzera ezakin nora edo ez. Eta da, bueno, ez, zer egin dezaket edo, zer proposatu dezaket, nola, Bai. nik zer, ez, beti. Lanaren ejemploa jartzen duzu beti, osea, galetze baizu lanaren inguruan, da, como, lan izangoet, eta esaten bali maizute kartek, boa, pintan bastos, osea, ez, zingo ez etxengatu, eta ez bilatu. Claro. Osea, da, como, eske tarota ez tartarako. Claro. Osea, eta ez da inoiz, osea, igual garai batean zinetan asko gehiago behiratzen zen, como patuaren zeinuak Futurologia, zeintzuk bai. zientez da izer, igual bai egiten zen etorkizuneko kontu guztentarako, baina eske gaur egun izugarrizko tresna pila ditu gure baitan, gure errealitateak aldatu izateko esan aurrekoan entzun nion taratista bati, Jui Tiralen programan. Ai, zuten zuen hori indikan. Bai, bueno, nahiko sin más da, sin más. Bai. Bueno, interesantea da, berak esan zula, osea, tarotak esan zula zer mugitzen zen zerbeten inguruan, edo incluso gertuko etorkizunan, porque berak itezun futurologia pixka bat. Gertuko etorkizunan zer gertatu ziteken, baina inoiz ez zizun kentzen zure ibilbidea zuk egiteko aukera, Claro. lekua, agentzia. Hau da, tarotak esaten bali maizu kontuz, jo que se, ondaitekila osasunarekin arazorikan, ba, zu zer baiter txekatu zabezu zure gorputza, zure osasun mentala, zure, bai, eta saiatu hori hobetzen. Claro. Eta erbendi igual, tarotak esan bezala, ez da gertatuko zerrez. Osasunarekin zer ikusaukana, baina ez zuzen zuk intervenitu ez zurako, ez zuk eskuartu ez zurako hortan, ez? Eta niretzako hemen garrantzitsua, hau superklabea da, eta hau Bai. nik Eugeri entzun diot beste tarotista bat gehiago gustatzen zaiguna. Aurrekoan ikusen baita ere Euge, karta ontarako. Bai. Gordiarako ikusen Euge, bai. Ba, justo Eugek esaten duna asko da, ez, tarotanen profeziek, komila tartean esan dizuna, gaur egun zer landu behar duzun, ez, eta imaginatu, hau da azea, loti ederraren, zea, esan berrian ez, jostorratza, ze baten jostorratzakin pintxatu Ah, da. ja. Landu beharrian gai hori zergatik, erortzen naiz beti harri berdinarekin. Ez esaten, ez, ba, harri hori aurrera begira baldin badago, atzerakabide hartuko dut. Eta ingo zu kristoni bilbide luzea, eta joko zea harri horrekin, eskibatu nahi zen harri horrekin. A ver, espiratu berriro mesez. Da, zea, edurne zuri, loti ederraren, Bai. zea, alegoria berdina, zuk jostorratzakin ez pintxatzeko gaia landu beharrean zergatik, ez, bota diote Vale, maldizio hori. joder. Ez, Iteutena da, erreko ditut, hori da, erreinuko josteko makina hori da, guztiak. denak. Eta azkenean gertatzen zaio berdin, eta Claro. honekin berdina da, berdin zaitez, ezakizainekin bukatuko duzu aserretzen. Esan berrian zergatik zeten, dago, nola landu dezaket hau, esan duena da. Ba ez aserretzeko ingo dudana da, berdin zait. Ezakizen bat plan, edo adibide oso garbi bat izan daiteke, Bai, ez? ulertzen dut, bai. Eta jutentzea kontrako norantzkoan. Eta gertatzen azkenean bukatuko duzula buelta guztia ematen, baina bukatuko zu argi Bai. horrekin jotzen. eske guztiz. Hor bai, osea, ez? Irutzen ditu oso ona, Loti Ederraren zera metafora, como kontratu, es como, claro, gainera tipa bat, itutela erabat infantilizatu, ez diote inoiz erakusten heldu izaten, agentzia hartzen, ardura hartzen gauzen inguruan, eta batean, claro, sorgina jartzen dio, berak sortzen du, sorgina Claro, berak sortzen du josteko makina bat, baina da como, ostia, claro, eske ordu arte ez zion inork ezer esan. Claro. Eta kasu honetan baita ere, igual nik ez dugu jarriko ardura berari. Osea, bera nolaite babestearren ignorantziazko mundu batean ez dute. Bai. Eta orduan, karo, pues, ematen du oste bat. Ez? Bai. Bueno, gero Loti Ederraren ipuiarekin ez dugu bat egiten ia zertan zeren. Bueno, en fin, un cuadro. Baina bale izan dira, ulertzeko, osea, ez, como ejemplo bezala antarako. Oso ongi. Bueno, esfinjez eta orakulo ez gainbiltzen zeten, orakuloan inguruan esatea baita ere oso interesantea dela, nola, orakuloak izan dian, bueno, txamanak, orakuloak, gure jendartearen subkostiente edo ez, alderdi magiko eta ikusezinetara heltzen ziren personaik ziren einean, oso interesantea zen nola baita ere jendarteko arauetatik kokatu zitezken personak izaten ziren askotan. Ez dugu esango orakulo gintza zela lo más queer del mundo mundial. Osea, ez dugu hori izango. Baina bai, haien lekuak, berak zeukala jendartean, jendarteko bazterretan kokatutako hainbat elementu barne hartu alizateko aukera. Bai. Dela, adez ezaguna da, dago liburua, zeina, bueno, agindu dio gure buruei, ingo degula agian, Honen inguruko atal bat. atal bat, edo igual ingo degula podcast berezitu ba liburun inguruan 10 atalekoa. Baina ezakigu. Dago liburu ditzen da brujeria kontra kultura gehi beste behin aipatu genizuen. Arthur Evans. Arthur Evansena, hoi da. Gero betare, liburu hartu daitekela, hartu beharko litzakela, kon pinzas gauza batzutan, sin más. Ez da sartuko hortan ere ez, historiografia, en fin. Eta
Eta adibidez liburu horretan bai aipatzen da nola orakuloak izaten ziren askotan jende bat generoaz gaindiko edo ez intersexualitateari lotutakoa, pues hermafroditismoari lotuta eta bar. Bai, edo gaur egun edo- ez bitar bezala. Ez bitar bezala. Bai. Ikusiko genituenak. Diot hermafroditismoa porque Grezian bai akunatu zen kontzeptu hori eta ulertzen zen zela Hermes eta Afroditaren arteko harreman sexualetik sortutako izaki bat, jainko bat zena, eta zituna bisexuak. Hori, bazela, sexu genero sistema zurrunetik kokatzen zen jendearen leku posible bat. Gaur egun izango dituzke beste figuratzuk, adibidez, Indian Ihrak edo baitare Musrak, Musak. Bai. Mexikon. Eta niretzako oso interesgarria da nola, kuriosoa den nola kultura desberdinetan, eta kolonialismo iritsi aurretik eta guztia errepikatzen den Hori da. patroia hau ez. Gaur egun ez bitar bezala ulertuko genitun pertsona askok izan dute bere lekua gizartetan eta asko zeon lotuta gaina espiritualitatearekin, zaintzarekin, besteen bestea babestearekin modu medizinal batean, espiritual batean, eta adibidez hau ere Ipar Amerikan, ez, gaur egun esango una kultura natibotan gertatzen zen zerbait zen gaur egun irakurtzen dinak bi espiritu dun personak bezala. Hori da. Ipar Ameriketako nola ditzen zaio, herrialde originario dira. Bai, bezala esan den, euskaraz. Bueno, hori. Vuelta, orakulak alde bat utzita, eta esfingetara itzuliz, munduan dagoen esfingeik ezaguna, baina, de calle, da Egiptoko esfingea, obviamente. Da, izaki bat, dena magikoa, da, gizaki burua, lehoi gorputza, batzut izaten du, isatxa suge izan dela, batzutan, eta egalak ditu, arranoarena. Bai. De hecho, fijatzea bali mazate, da es por curiosoa, erlijio kristauan, lau apostolu nagusiak dia lehoia, arranoa, gizakia eta beste badago. Eta uste dira justo esfingea osatua dagon animaliak. Bai, kurioski. Eta, beste gozat esate baitare, Harry Pottereko hipogrifoak diela esfingeak. Decirlo. Esfingea dia? Dia esfinge mota batzuk. Animaliko lasak beti dia esfingeak. Bai, joder. Arrano burua. Arrano egalak. Zaldi gorputza edo lehoi gorputza. Eta lehi zerbait daukate. Dia animali super... Baina nik uste denak esfingeak. Ez denak ez dira, baina eske esfinge mota ezberdina daude, eta denak ez daude eginda zeatikan. Denak ez daude eginda Egiptoko esfingea bezala, bakizu? Bai, nik pentsatzen esfingea. De hecho, adibidez, orain itzengo dizudan esfinge hau da desberdina, ez da Egiptoko esfingea bezala. Bueno, orduan, esfingeak, iman dugu buelta asko heltzeko, baina, sin más. Kontua da, Michael Enderen historia amaigabea liburuan agertzen dela momentua zenetan Atreyu dela liburuko protagonista pasa behar du, bi ate pasa behar ditu, nolait heltzeko heldu behar du lekura. Eta urrututik beretzen du atea eta ez du zer ikusten beste aldean, hau da, ikusi alizateko igaro behar du lehenengo atea. Lehenengo atean zer dago? Dago esfingea, eta daude bi esfinge, bata besteari begira. Eta zein da movida? Esaten da, esfinge batek bestearen begira dautxi dezakela, baina beste inor begiratuko balute akabatuko lukela, zeren munduko jakinduria guztia bere baitan zatuko lukete. Bere baitan kokatuko lukete eta orduan suntsituko litzake. Hau da, ezin dugu dena jakin, bai? Biziga justu bere baten zeetan dena dugu jakin, bagian ez dago gaitasun fisiko hori dena ezagutzeko, eta eske ez da posible, eta eske inkluso ez da desiragarri, ez? Izatea den dena ezagun degun horren barban. Hortaz, ikarezuet pasartetxo bat, irakurriko dizuet, eta, bai ez? Eta palante. Gaina ganago, como hola intense eta gustoso irakurtzen eta nire gure entzuten, orduan, pues... Honekin guaz, bale? Jarriko musika altuixo. Eta esaten du. Uiulalako orakuluaren lehen atea edo lehen ataria, enigma handiaren atea edo esfingeen atea deitua, Uiulala edo hegoaldeko orakulura daraman lehen ate magikoa da. Atreyuk bere bilaketa handian zeharkatzen du, fantasia osoan zehar, aur enperatrizaren gaixotasunari irtenbidea aurkitzeko. Zenbat referentzia tarotari, Fiat. Lehen ataria, arrizko arkuteria handi bat da. Bila, jarriko izot iruditan ikusteko borrik karri zuet. Ere bai, karo, eske gatoz prest beti. Hor dago.
Pelikulako zea da. Pelikulako Bai, irudia. fotograma da. Lehen atari harrizko arkuteria handi bat da. Bere pilastretan bi esfinge daude. Atreiuk enigma handiaren atea kataleju batean zehar ikusi zuenean, lautada handi bat baino ez zuen ikusi atea zarantzago. Hau da, zeharkatu gabe ezin delako benetan ikusi zer daukan. Hau da, bigarren atea lehenengoa zeharkatu denean bakarrik agertzen da. Lehen atariko esfingeek aurreko hankak lehoizkoak dituzte eta atzealdeak zezenezkoak. Hemen ja desberdina, kontatzen zea. Bizkarrean arrano egal lintartxoak dituzte eta haien arpeiak gizakiak dira. Formari dagokionez, behintzat, haien esamoldeak ez baitira gizakiak. Zaila da esatea haien arpeiak irribarra egiten duten edo tristura ikaragarria edo erabateko axolagoa ekeria eslatzen duten. Gaiztakeriaz eta ankerkeriaz beteak dirudite, baina aldi berean, baretasuna besterik ez dute adierazten. Fantasiazko gainerako izakiek ez bezala, esfingeek ez dute mundua beren begiekin hautematen, zentzu batean itxuak dira. Hala ere, beren begiradarekin munduko enigma guztiak transmititzen dituzte horregatik, fantasiazko esfinge batek bakarrik jasan dezake beste esfinge baten begirada. Horregatik dira eraginkorrak zeindariak, bere begiradak hautematen duenak munduko enigma guztiak konpondu behar ditu eta horrek geldiarazi egiten ditu. Esfingeek begiak izten dituztenean bakarrik da posibilitatea zeharkatzea. Bestela bertan akabatzen zaituzte, klaro. Fantasian beste gauza asko bezala ezinezko da zehaztea zein irizpide jarraitzen duten esfingeek araño iristen den bideari bati pasatzen usteko. Eta hau, aipatu duzu gurdia dela gaurko karta, eta badirudi gurdiak esaten duzu lorpena, ibilbideat egingo ezula eta garaipena izango ezula. Karo, kontu zenen bidean dituzu hainbat eta hainbat gauza, kontrolatu ezin dituzunak, eta erabat eta guztiz hausari lotutakoak. Eta justo esfinge hauek hori da, badirudi diala, osea, gero aurre irakurri guzti beste parte bat, eta aurre esaten nola badirudi, como bihotzonekoa, zintzoa, garbia balimazea pasatzen zuko zetuzela, zeren ez, jakinduria eskuratu nahi zuen persona zea, eta abentura bat ez zabiltza, eta zuko pasatzen. Meskez da hola, da gauza ultra arbitrario bat, osea, dago jende batek ezin dula pasa hilabeteetan oiteatikan, zeren haren aurrean ez dituzte behiak isten, eta agian bukaeran usten dite pasatzen, edo hortan, osea, hortxe bertan akabatzen dituzte, hortaz, hau da hausa, hau da zoria, hau da, ezakizu. Bai, pixkat labur biltzeko, azkenien ez, gurdiak kartara bueltatuta pixkat adierazten duena da borondate indarra, garaipena, baieztapena, determinazioa eta erabakia ez, gertatzen dena da, benetan ez, ilusio bat izan daitekeela zuk esaten zuen bezala, eta historia amaigabe kontatzen duen bezala ez, gure kontrolean dagoena ze puntura arte, ez, da ze portzentaia da benetan. Eta, bueno, ja, kalte kartonek azkenian alderantziz adierazten duna pixkatola, ja, izteko karton esan nahiekin, da, kontroliketan horabiderik eza, erasoa, ziurgabetasuna edo desoreka oso handia, zure gosearen eta zure borondatearen artean. I can see you standing, honey, with his arms around your body, laughing but the joke's not funny at all. And it took you 5 whole minutes to pack us up and leave me with it, holding all this love out here in the hall. I think I've seen this film before, and I didn't like the ending. You're not my homeland anymore, so what am I defending now? You were my town, now I'm in exile seeing you out. I think I've seen this film before. See you staring, honey, like he's just your understudy, like you'd get your knuckles bloody for me. Second, third, and 100th chances, balancing on breaking bridges. Those eyes add insult to injury. I think I've seen this film before, and I didn't like the ending. I'm not your problem anymore.
Beraz, goazen pixkat laburtzea, eroaren bidaian, zazpira iritsi gea, eta esan dugun bezala, 3 aldiz iritsiko gara zazpira, 21 iritsi arte. Eta orduan da, lehenengo errenkadaren amaiera. Eroak aztiaren ekintzarako tresnak hartu ditu, Amandre Gorenaren barne mundua eta errezeptibotasuna ezagutzeko tresnak, enperadoreak eman dizkio egitura eta arauak, eta emperatrizak barnesena eta sortzailetasuna Hierofantearekin ikasi du kultura eta ikasi ditu kode sozialak eta maitaleekin hasi da erabakiak hartzen bere kabuz eta orduan, hau nola baita esateko ja askatasunarik eta martxan jartzea da, ez? Atzean utziko dugu, esan dugun bezala hiria ikasi dutako guztia eta norbere bidea hasiko dugu. Independentzia hasi daiteke, independentzia bezala barkatu simbolizatu daiteke, eta badator, nola baita esateko, heldutasuna, ja hau kontrolatzen badakit. Horrengatik izten da, lehenengo etapa, ez? Badirudia irabazi dugula, horrengatik gurdiak adierazten dugu garaipena. Gertatzen dena da, karta honek lehenengo etaparen itxera adierazten dula. Hau da, badago oraindik ere tentsio bat, eta esplikatuko dugu, ze karta honek Platonen gurdiaren alegoria erabiltzen du, eta hemen dagoena da, zure pultsioen eta zure borondatearen arteko, zure arrazionaltasunaren arteko ez, borroka bat, eta zuk zure egoitzak esplikatuko dugu. Bai, nezu, sartu guen ez horta ero esateko? Bakarrik esateko, hemen ez dagoela integrazio bat. Bi elementuak hor daudela, eta zuk lortzen duzun lana zure borondatearekin, horiek nahi duzun tokira jutea. Fijatzen baldin bazate, esfinjea daude, bakoitza toki batera begira, hau da, ez daude biak aurrera begira. Egiten duna da, biak elkarre begira. Hoi da, dagoena da, auriga, bere borondatearekin, tentsioan dauden bi elementu bideratzen eta hori lortu du. Agian, niri, hau kontatu jazunean, esplikatu jazu nola hemen lehenengo hilararen bukaeran dagoen gurdia eta gurdizaina bi animalioekin kanpora begira, biak kanpora begira, ez dagoen integrazioa, aldiz, bigarren hilareko bukaeran tenplantzarekin, karo, justo da kontrakoa. Da integratzea, da beste heldutasun maila bat, esan diot, igual, baitare zazpikako prozesu horretan ez, lehenengo partea da, helduarko bidea. Karo, ikaseta batzu dituzu, gizaki nolait, kako txartean oso egiten zaituzenak, mehan horrendikan azaleko. Bigarren hilaran sartukoa, sakontasun batzutan, eta horren bukaran luko bat enplantzara dela, aurrera bidea egitau zire, kapazatzea integratzeko, osea, zure baitan. Hau da, bigarren lehenengoa da ikasketak ezak izarrak zer eta bigarren da barnera begira, osea, ja, astentza lanketa bat egiten ez, da, oin arte da, jastan, gure neskata independizatu da, orain da, neskata independizatu da, eman da letxo bat bizitzen eta terapia da. Hor, sartuko gara horrengoa. Hori da. Jarriko izu abesti bat, dela, justo jarri da, casualmente. Entzun zaitu. Ametxek kontatu dizue Platonen gurdi hegalariaren alegoriaren inguruko hainbat kontu esango nizkizuela, eta da justu hemengo gurdiak horren dituen bizaldi edo bi esfinge horien inguruan. Hemengo, Rider White tarotean dira bi esfinge, Marsiako tarotean ziren bizaldi. Bizaldi bata txuria, biak txuriak guzet, eta biak kanpora begira. Eta kontua da, zuet ere bat zenean bere momentuan, bazula lotura Platonen gurdi hegalariaren alegoriarekin. Eta berak Platonek ez gara Platonzaleak, ez gara Platonikoak esan nengo dira, pero alegoria usten dugu helduela eta gure gaur egun oso presente dagoen alegoria bat dela, elo de barruan eukitzaren ongia eta gaizkia baiak, eta zaizer, gero lotu gunezak baitare hemengo ritualekin eta iautoriakin tala, ez dugu lotuko, baina lortu gunezaken dugu. Orduan, Platonek esaten duna biztaldi hauen inguruan. Ulertzeko baita zertaz gabiltzan. Esaten du, arima egadun zaldien gurdi bat eta auriga bat bezalakoa da eta unitate bat osatzen dute, bai? Arima. Baina jainkoen arimen zaldiak eta aurigak denak dira onak eta leinu bikainekoak. Gizatarrak gu eta gizatar moduan, gure arimenak ordea nahasia dira, gizatar gisa. Gure aurigak gidatzen duen bikotea gobernatzen du, bai? Gu barrun badaukagu auriga bat, gidatzen dituna beste bikote zaldi bat. Eta bere zaldietako bat ederra eta ona da eta antzeko gurasoena. Besteak kontrakoa da bi alderdietan. Horregatik da gogorra eta zaila gidatzea. Eta nolabait Platonen parrafo honetan aipatzen dien personajeak liake. Batetikan,
epitimetikon, diela gozea eta izaera materiala, hau da, auritzak ez aldi gaiztoa, beltza, bai? Dituna pasioak eta dituna, bakizue, bertutetik, bulkadak eta bertuteetatik urrun dabiena. Basikamente, gozeak bezala funtzionatzen duna, gozea ansiosoak bezala funtzionatzen duna, gozea izan eta horren bila jun. Legoke bestetikan, timoides, dela adorea, eta dela zaldi ona eta zaldi txuria hortaz, bai? Konturatu zenbat lotura ezagun ditugun hemen, beltza, gaiztoa, zaldi txarra, zuria, ona, zaldi, bai? Osea, gozea, txarra eta baitare, como ez, bekatu kapitalen barruan baitare dago, zea, gozearen kontua, jatearen kontua, etc. Eta, zaldi honek, timoidesek, zaldi xuriak, dauka izenein materiala, eta dago lotua bertuteekin. Eta gero, aloro, dago logistikoia. Zein izangoa logistikoia? Hain zuzen, auriga. Hain zuzen, biztaldiek idatzeitunak. Adimena, arrazoia eta logosa izatearekin lotua dagoena. Orduan, nolabaite, 3 arima hauek barruan, guztiok barruan gintuzken 3 arima hauek liake batikan desiragarritasunak lotutako parte hori, bestikan animikoa eta arrazionalaren partea, eta bestikan integratzen edo ez, energia hauek bat egiten eta biak batera eramaten saiatzen den, era horrekatuan saiatzen den beste hirugarren arima hau, ez, suminkorra eta ulergarria dena, hau da, logosarekin lotutako ze hau, personai hau. Gau, hau lotzen dare bai, izaera partitu hau daukaguna gurdian, hola ulertu daiteke, eta tenplantzan ja ez denuk izango metafora hau, izango nuke beste metafora bat, guziz Platonik urrundua favorez. Eta horrengo bestionekin uste zaitu zugu, porque de Platón suficiente, eta urrengo parte da guaz. Somebody say you got a new friend. Will she love you better than again? There's a big blue sky over my town. I know where you are, but she's around. Yeah, I know it's you, but I just gotta see it for myself. I'm in the corner, what do you get? I'm over here, why can't you see me? I'm getting higher, I'm not ready to take me home. I can't sit on my own. It's gonna stay all night. So straight, so out light. See letters and broken bottles, spinning around in circles. Yeah, I know it's stupid, but I just gotta see it for myself. I'm in the corner, what do you need? I'm right over here, why can't you see me? I'm getting higher, I'm not ready to take me home. I can't sit on my own. Platonez hitz egin dugu, eta Platonen gurdiaren alegoria, eta hemen, esaten duguna da zurruntasunak eta disiplinak eta zure borondateak arrakastaren emango zaitula, eta zure bizitza ongi bideratua egongo dela, hau eginez gero, ez? Eta guk hemen nahiko zalantzatik gaude, edo oso ez baian jarriko dugu afirmazio hau, hemen badaolako oso alderdi negatibo bat dela kontrolaren beharra, ez? Orduan,
Eta uste du gaur egun asko estiratzen den zerbait dela dieta zurrunak, kiroldegira jun, superpila egin kiroletak izar, eta zuk guzti egiten baldin baduzu, izango zea, nahi duzun hori fisikoki eta osasun aldetik, eta zuk kontrolatu dezakezu zure osasuna portzentai oso handi batean. Eta, bueno, pentsatzea gauza guztia kontrolatzen ditugula, igual ez da ala, eta bizitzan gure esku dauden gauzak igual oso txikiari, hau, Mariluz Estebani bueltatuta klasen askotan esaten zigunez, galdetzen zunean jendiak, ezakitez, dieten inguruan ezakin nola zenez, eta tipak esaten zuen, nire ustez, hemen kontua da, asko zentratzen garela dietetan ezakitzer, eta ez gara zentratzen jarri digutela errauskailu bat hemen onduan, bizi gehala estresak gidatuta gure gizarte ultraproduktibo neoliberalean, eta benetan ez ditugun faktore guztietan ze portzentaia da gure kontrolean dagoena benetan. Bai, sin duda, bai. Nik pixatur, gero segituko dugu honekin eta kontrol ilusionekin eta guzti hori, behan pixat lehenu aipatu dizudan, esfingen kontu honekin lotuta. Gaur ez da izatik eman dian, historia maigabearen kontu guzti honek, eman dia fuerte honekin. Bueno, irutuzian Gurdiaren kontuak, osea, Gurdiaren karta ulertzeko baleko lukela, eta zuk esan dezunak lotuta, dela, badirudi, derrepente ez, gure bizitzan eraldaketa bideak zabaldu izateko derrepente guztia gola gure esku, berriz erabaliko ditut esfingen metaforak. Zeren beste libraren beste parte batean, atraidu da honean hitz egiten zerrekin, bere lagun batekin ez da orden, esan, uste dela ipotx bat edo nomo bat. Esaten dio, galetuz nola funtzionatzen esfingeak, claro, diela, zure bidean topatuko dituzun, hainbat zalantza, traba, gatazka, eta esaten du, bizitari batzuen aurrean esfingeek begiak itxi eta pasatzen duzen diete. Orain arte inork argitu ezin izan duen gai hau da. Zergatik batzue bai eta bestei ez? Kontua ez da inola ere jakintxuei, ausartei eta zintzoei sartzen ustea, eta tontoei, koldarrei eta iztoi bidea istea. Ez da amestu ere. Neure begiez ikusi dut eta behin baino gehiagotan nola utzi dioten sartzen ergelen bati edo zitalen bati. Pertsona zintzo eta zentzudunenak hilabete luzez alferrik zain egon eta azkenean esku txik giratu gara izaten duten bitartean. Eta esaten dio Atraiuk, orduan zer aholkatzea zu, jakina izan zuen Atraiuk. Eta esaten dio Ipotxak, egin behar duzuna, egin behar duzu, edo zer gauza izan da ere. Haiek erabaki arte itxaron, zeratik jakin gabe. Eta ero, jakin dauze pasakoen ez. Hortaz, nahi alere, oneratzen badago kontu bat dela, ez dakit bat natorren guztiz lo de guztizko zoriaren historion eta madakizu zorion eta zoritxar. Ez dakit, nik usten da baitare gauzak antolatu, planifikatu eta indarrak bildu zainduzkeo lortu daitezkela helburuak eta dena ez dagoela horren hausaz. Esan nahet, ez da sinisten adibidez, amets Amerikarrean de lan egitea bali batezu eta hainbat meritu lortze bali batezu lortuko dezu demagun, ez? Helburua izan da aberatsa izatea, aberatsa izatea, ez? Basikamente hori da, amets Amerikar eta liberalismoaren oinarria. Bakoitza bere merituen araberako irabazi izango ditula, eta gezurra da. Baina gero, dago hau justu dela kontrakoa dela, ez dago ezer zure esku. Eta, zentzu baten dutzet dela baitare, esku hartzeko gaitasunak entzen duen mezu bat. Dela batean ez, igual duzitezun ze hor dago zoria eta momentu batean izorratuko zaitu eta punto. Edo ez. Baina ez dut zertan izan behar ez ona ez txarra da, gozat, super, zea ez. Hau lertzen dut, bizitzan gertatzen zaizkigun beste egoera batzui aurretiko bali dezakela dela gertatzea drama edo zure etziko gauzak eta esatea hau ez da izan ez da izan jainkoa ikan zigor bate bialtzen, baizik eta hau da gertatzen din gauzak punto. Eta hor gatu behar da, dela istripu bat. Adibidez ez, istripua gertateke kausa ezagunegatik da baitare, kasualia izan zen, pasatzen ez zinean bideatik eta erbenden mendiero inda. Ez lo que hai, punto, izorrai. Eta hor ez dago borondatikan minimateko. Orduan, hor esfingia ulertzen dut. Baina gero ez dut ulertzen esfingia bizitzan gidatzen edo bizitzan topatu izakun gauza total bezala separar izan dut zait. Ez dakit, joa azaldu nahi zen. Bai, oso ongi. Vale, perfecto. Niretzako, eta nizurekin egata os nago, eta noski, hor dago, kurutu zaizkit bi adibide, bat ezakit aipatu, bat dago, dela... Aipatu biak, Zori onaren liburua, osea, libro de la buena suerte. Eta hitz egiten du, bi pertsonaia daude den guztian ez, bilatzen lau ostoko iruzta bat. Ze bolita. Eta... Topatu inoiz bat? Bai, eta gehiokoa. Hori ja, kanzerik nadia, iruztak. Badaude. Egon badaude.
O mutanteak, ez zerbait, ja. Oiga, zuk kantzerigeno bezan nahi gaituzu irakurri. Kantzerigeno esan nuen mutante, joder. Esan duzu kantzerigeno. Bueno, esan nuen, osea, a ver. Kontua, bueno, spoiler. Kontua da, dabiltzara bi zaldun, denbo guztian ez, lagostoko iruztaren bila, eta bukatzen du aurkitzen iruztak baldintzak sortu ditu. Esaten duna da, aurkituko badut, izango da urasko dagoen toki batean, ordan juten da urasko dagoen toki batera. Lurra zaintzen baldin badut, eta zea baldin badut, ez dago ez egi, eta oxigenatu baldin badau, eta azkenian urtero erortzen dira, ez, zea pila bat, azipila bat, eta berari errealtzen zaio lagostoko iruzta, daukalako, osea, baldintzak zehatu ditulako. Uste dut gure gaitasun handi bat badaola, baina bai uste dut ere, eta hor dago beste alderdia, ulertuta, hor badago kanta bat, eta jarriko, hau nik dakit ze kartetan jarriko duen, hendikan falta da. Bueno, ez beste falta ja, bueno, bai, pero bueno. Bino, esaten dula ez, kantak esaldi batin esaten du, ez da segurua, baina pena merezi du seguru denaren inozentziak. Osea, inozentzia horrekin bizitzeak. Osea, noski jarri zuk esaten zuen, paralizantea da, denbo guztien erratibo eta osun horretan pentsatzea, eta noski guk badugula agentzia ematen dien gauzetan ez. Niretzako mezua gehiago da, osasuna kontrolarekin lotzeak kontuz gehiagizo kontrola, ez da osasuntxua. Vale. Bai. Horako esaldiarekin gatu nahi zor engantxauta. Zer esan nahi zu? Esaldi hori de ilusioa, osea, egin... Da, frantzeseko kanta bat esan du, rien n'est sûr, mais je sais qu'il mérite l'innocence d'être sûr. Eta, euskeraz, berri emeraz? Ezer ez da segurua, osea, ezin dugu esan ezer betiko izango denik edo gauzak ongi aterako direnik edo dena delakoa, baina pena merezi du inozentzia horrekin bizitzeak segurua izango diren bezala gauzak. Pentsa horretzen nahi, I spun round and screamed, I feel elated when you hold me. And you got shy and beamed, I think it's special that you told me. I think you're special cause you told me. I think you're special cause you told me. I think you're special cause you told me. Got the red eye just to be near, cause my head eats me alive. You're making sure I eat and I call my mother just to tell her that I'm happy. I'll tell you the truth, being with someone always made me feel used, then it would make me angry. Bueno, zer da, zuk zure bizitzan kartonekin piskatola lotzeko gure esperientzia pertsonalekin. Noiz sentitu zu heldu izan zehala edo zer da zuretzako heldu izatea? Osea, noiz konektatu zen horrekin. Igual, hain atzera begira, beste momentu bat identifikatuko zenuken heldutasunarekin. Baina momentua, lehenengo aldiz, esan zenula heldua naiz, osea, konsientziarik. Egia esan, inoiz ez eduki sensazio bat heldu izatearena. Osea, orain dela ez asko lagun batekin zaiten, esan egon manula sensazio bat, laite, nera bezarotikan, edo inkluso lehentxi, igual, hartzen dut zunikan bixe kontzientzia munduarena, eta nola funtzionatzen duen, eta dauden injustiziak eta lausten, eta amabi urterekin ez da oso konstiente, behar zentzea konturatzen bixe zertazi joan movida ez. Sensazio bat daukat ez egon izanarena krakateko bat zeinak derrepente bihurtzen zaitun heldu. Eta sensazioa da denak badukagula olako zea bat, denak bizi degula olako egoera moduko bat, eta uste duguna, baina bastante... Osea, helduaroa sensazio bezala fikzio bat dela. Pentsatzera heldu izan naiz. Halere, helduarora heldu alizateko, sozialki, egin nun gauza bat, 14 urterekin izan zen. 14 urterekin heldua, ja. 14 urterekin, bai, osea, heldutzeko egin izan dut izan zen. Nik horrekin lotzen urako heldu izatea. Zer iraian izaten dira nire Soriako herri txiki, bertan bizi izan nintzen herriko festak. Eta ostirala zen, eta inola izan zen junitzen bertako herriko taberna bakarrera, teleklub izena duna, izena zuna duna. Eta... Herriko taberna, ez herriko taberna. Ez herriko taberna, sino, ez da, herriko taberna bakarra, eta
Bueno, eta erosin un Chester pakete bat, eta go pakete bat, eta ranitun bizigarro. Zendua. Eta hor egin nintzen heldu. Así de claro, osea, daga como oso ridikulo den zerbait da. Ben, muituen oso, sentitzen nun heldua nintzela, edo heldutu nintzela ekintza hori egina. Oso guaia da, identifikatzea ekintza zehatz batekin, eta repente hortikan aurrera ez dakit zer. Barekin nintzela heldua, osea, nintzen... Ez gilipoia, banekin nintzela heldua, baina banekin hortikan aurrera ja helduen gauzak egin nitzakela. Bakizu, como inozentzia ustura bat eta de repente helduen gauzak egiteko aukera zabaldu izana. Dela alkohola edan, drogatu, kasi erre txikitan kotxe gidatu inkluso, orduan olako gauza matxiruloa gaina, osea, bai. Orduan horrekin lotzen dut, eta egoera hori etortzen zai beti burura. 2002 izango zen, 2002ko ireia, eta bi zigarro horretzarena, bi Chester zigarro horretzarena, izkutuan herrian, eta repente hortik aurra esaterena, bueno, pues hau da. Hau da bizitzen. Zer polita. Power. I make it shower. Yes and no. I'm the one who's in control. I let you come take the wheel long as you don't forget. Who got the power? Bueno, eta zuan metxa, noiz egin zinen heldu. Eta zergatik, eta nola, eta zerretu egin zenun. Ni filosofiko jarriko naiz. Osea, nik atzegin ezakit hor nintzen heldu, bino nik bai identifikatzen dut asko unibertsitatea utzi eta geroko garaiarekin. Hau da, ikasketa Claro, zen nik genuen bukatzearekin... bukatu, ni baina bukatzen unibertsitate, imagínate. Ba, nik ikasketa bukatzearekin identifikatzen dut asko. Hasi nintzelako, lan egiten ulen oztikan, bino hor bai izan zen lehenengo 8 orduko lana, pixkadez, ikasi duenakin hain zen godut ezagitzer, eta bapatean galdera trascendental asko etorri ziren. Goatzen naiz antzerkiten un garaian, eta nire irakasle batekin momentu batean hitz egiten ez, pues, eske aurrak izan nahi dut igual. Osea, ja, planteatzen gauzabek serio etorriko dira. Osea, ordura arte zen ez, etorriko, osea, ikusten dituzula, pues, hain zuzen ere, heldu naizenean, eta bapatean izan zen lehenengo momentu esaten nula, bale, bino ez, etorriko da, eta nik honekin zer. Eta hor bai niretzako ikasketekin bukatzea eta lan munduan sartzea, lan munduan banintzen, bino ez bete-betian, horrek, nik horrekin identifikatzen dut asko nire... Ez da inbeste, ez dut sentitzen izan zen nik zuk sentitzen nuna, ez en krak bat ez dut inoiz sentitu hoi. Bino bai batean konstientzia eta ostra hemen nago puntu honetan nago. Eta ez, atzea begiratzeko zea, eta ibilbide guzti hau egin dut, eta jazta. Osea, hemendik aurrera, jazta. Horrekin nabaritzen dut asko. Ja, nik hor, honetzen beste benitzeten, beste batean, justo hor, ze galdera sortzen dian. Osea, igual ez da krakateko bat, en plan, drama bat bezik, eta da krakateko bat, del palo, de repente etapa itxira bat, eta hortikan aurrera zurrunki galdera batzuko agertzen dira. Eta hori da krakateko bat, del palo, bueno, vale, osea, hasi zaitezkenen da atzera begiratzen da, esaten, bueno, orainerainoko bidea izan da hau, eta balortu ezaguzunean eta bar, hor badago krakateko bat. Osea, en plan de, lehen hau, eta mendik aurrera ez dakit zer. Eta hor sortzen dien galderak, osea, abestia bat nun jarren dikan, Ez dut entzun. Ez zate entzuten, jarriko dut ez hau. Bai. Ez que bestela, menu cierre. Bai. Esan nahi da, momentu hortan agertzen den galderak, noraino dien zureak edo dien kanpotik inposatzen den galdera batzuk. Eta noraino dien interesgarria galdera horiek. Ez da, el klasiko, zuketzen un pensatu adiez, karrera bukazunen, hemendik aurrera zer, bueno, eta horrein zer. Claro. Eta frakasoa sentitu, eta mundu guztiak hau uste dut, denik gertzen zegula. Karrerako azkeneko urtean, esan dugula, dunek ez dut zertarako balisa, eta krisi existentzial. Bueno, letretako karrerak, también te digo, ingenieritzako ez dut pentsatzen. Ingenieritzako eta pentsatzen bling, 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 bling. Básicamente. Bastandaria con bling, bling, piketa, lo linkin. Ez da, beste gauza, hori beste bling, bling bat da. Beste bling, bling bat da. Bai, hortaz, letretako da klasika da bat, esan dezuna, bai.
Eta, bai, osea, pues, eta hor sartzen da gaina, tipo, kontrola ez dakit zer, disiplina, eta nik, igual zentzu horretan ez bino, bai, momentu batzutan sentitu izan dut horrek itotzen nindula. Osea, guztian sentitzea, ez daukazu zure bizaren kontrol, osea, beti ez, gehiago intzen ezake zure partetik jarriko bazenu, ezakizeringo bazenu ez, arrakasta horren izatearen ez izatearen, eta gero, zer den arrakasta eta zeintzu diren gure espektatibak ere ez. Arrakasta, arrastaka. Bino nire gain ardura jartzea, ez beti gaizki sentitu, ez duelako aprobetxatu behar bezain beste, gaizki sentitu, hau gehiago landu nezakeen, gaizki sentitu ez, gauza guztien. Eta, bai, niretzako, bai, nahi nun beste gai basardu nizko luzatuko gara pilat. Bai. Ze beste gai sortu nezenun? Ez, pues justo kultura eradieta, eta ezakizzer, eta bakizzer. Eskedate moi bat. Horrengatik. Horitzuko du beste karta bateako? Bai, mina berez nekin oso lotu dago, jakin ez. Bai, oso lotu dago. Bale, jarriko dago besti bat eta ingo dugu txiratxoa, bale? Bale, itxera ingo dugu, ba. ¿Quién quiere nacer humana? Queso por la humanidad. Provocar el fin del mundo, inventar la identidad. Yo ya lo tenía claro desde que te vi llegar. Aunque tú también humana, sacas mi animalidad. Caminito de perlas, muerde, muerde, muérdeme el cuello. Caminito de perlas, muerde, muerde, muérdeme el cuello. Caminito. Bueno, amets, hau izan da guztia, Caminito de Perlas egorko zurekin. Ai, de perlas. De perlas donostiarras, que nos vamos a poner ahora. Placer bat, esan gorko gaia. Emantzipatu gara. Bai. Eta arain bide berriak gatoz. Usten dut, hau izango da txorrada maksimoa, baina usten dut, alderantzi zen lehenengo etapa hau, lehenengo 8 saiona, 7-0, eroa, izan dela gure helduaroa ere bai. Bai. Esango nuke kartak nolabait presentzia izan dutela hasiko gaina repaso egiten. Venga. Adibidez, eroa hasi ginen hemen. Bai. Bai? Ja. Hasi ginen hemen. Hemengo Sanaiz Deluxen hasi genuen egiten. Da, gaude, justo kursa al frentean. Lehenengo saio ere hemen genuen. Baitare. Bigarren, eta hemen gainean ekondo juntzen, lehenengo tensioak sortu zen gure artean. Egintzen tensio batzuk. Nik tensionatu nintzen ni, vamos. Bigarren saioa, Amalde Gorena, egin genuen Mejillon Tigrerekin. Bai, denok kolaborazioa. Ba, ez politia, eskerrik asko. Gero, Mejillon Tigrerekin heldu genitun hainbat gai, hainbat sangontasun ikutu genitun. Hirugarren saioa, zean, egin genuen Portu Etxen ero bai, naizeko estudietan. Portu Etxen, ja, hor gelitu erabakin genuen gelditzea. Bai, erabakin asko zer komodoa zelako gai esan da, eta zintuak izango da, oso komoda da, bertan egitea, eta ez hemen hau dena montatzea. Bai, eta ez daitu gain beste arazo, soinu arazo. Bai, karo, hemen, karo, zu ikusten duzuen la magia de la radio, ez? Irratiaren magia guztia ja da emititzen denean, pero hemen dago lan asko. Eta hau da movida bat. Baina oso gustura gode menei esan, oza, pantaiate honek nahi berotasuna eta goxetasuna baten ditera bai. Literalki bai. Gustatzen jendea gotea pasatzen eta behiratzen, bande, engoia pentsatzen, bi zumbada horiek ze hostia. Egun bat egin behar du kontraplano bat. Kontraplano bat. Eta justo karratutxo bat jarriko ja. Venga, ados. Orduan, zera, esangot, Emperatriz zean, Portu Etxen. Ja como, bueno, hemen ja gatazka batzuk zeuden como de fondo. Egiturarekin eukin dintun movida pila bat. Egitura, pentsatu dugu nola egin, podcast saioak. Gidoi egiturak aldatu egitura bideoena, egin rilak, ezin rilak, bueno, basikamente niztan ez konfliktua zen ibili dena. Hierofantearekin etortzen da kultura, erikitzetugu beste mele batzuk itxoen, musika jarriko dariro. Beste sakontasun batzuk hartzen ditugu, bai Hierofantean eta gero, bueno, horrerago Maitaletan. Bai. Gafa pasta gehiago. Maitalekin sartzen gara jaen erabakiak. La ñoñería. Erabaki izan zen, osea, porque hemen, agian Hierofantean egon ziteken austura bat. Osea, ni abenduan neon egon nahiko kritikoan en la vida. Orduan, hemen sumatu zitekeen austura bat. Gertatu zitekeen lo impensable. Hemen hau pixa drama sartzen, bueno. Gertatu zitekeen. Eta de repente sartzen da Maitaleak eta Maitalea saio doblearekin. Doble. Osea, saio bikoitza. Taylor Swift berezia ez dezuena, karo, grabatu den egunean, hondikan ez da emititu. Nola? Grabatu den, osea, gaur da igandea, gaur da, urtarriak, 13, 14. Gaur da urtarriak 14. Bueno, pues ez da emititu ez Maitaleak bat, Taylor Swift berezia ez da Maitaleak bi. Eta hau de grabatzen, 8. saioa, bueno, bez 7. urtea,
hemen. Eta gaur da gurdia. Gaurko saiora heldu naiz gidoianik egin da, 25 pagina. Tak. Eta pozik eta kontent kontatzeko gauzekin. Osea, ez nator sentitzen dut helduaroan nagola podcast honetan, orain ja. Hortaz, ze guai, lehenengo zazpikote edo zazpiko prozesu hau itxizana eta helduarora, azaleko izan balima ere, heldu izana, eta gogotxu urrengo faserako, indarra. Bai, potente dator indarra. Bai? Osea, batzatu zein deten zearekin, ibilbidearekin? Bai. Bai. Zer, bai. A ber, bueno. Ez du gezurrik esan. Ez dut esan. Horrela izan da. Dino bai, osea, bere errua onartu da askotan eta egoitzek zerbait oso positiboa baldin badu, da badula gaitasuna gero gauzen ardura hartzeko eta lantzeko eta hor dago. Eta Bai. hoi ere asko eskertzen dut. Horren naiz ni, ematen da zen nerekin terapia egiten gabitzela hor, etxera honetan. Halere, Zukirik duzu. bai, hoxe, amets, plazer bat. Eta fase itxiera hon eta fase irekira hon. Bai? Eskerrik asko. Aio, Agur. moral fuera pura condición vital. Caminito de perlas, muerde, muerde, muérdeme el cuello. Caminito de perlas, muerde, muerde, muérdeme el cuello. Caminito de perlas, muerde, muerde, muérdeme el cuello. Caminito de